Y para los no que me han dado vuelta, no tengo neta o no pegue berriz ere eta oraingoko honetan, bueno, ikusten duzu pizkat kaskoa dagoela abirule, baina bueno, ez baina zuen duen txuten, ba, igoko dute gero programaren bidez, igoko dute soinu eta listo. Bueno, hemen dago vuelta norengo honetan, txapelketa edo sorteotxoaren ari buruz hitz egiteko, bale? Gutxo gora bera, bueno, guztiok irabazitu zua ezo zer, apartatu zuen guztiok, bale? Eta hemen daukat egiteko oraintxe bertan, System Shock biko azkenengo sorteotxoa, bale? Lau partaide, on, joko honetarako. Orduan, hemen daude bere haien izenak, eta oraintxe bertan ningo dugu hementxe bertan, bale? Zuzenean, zuek ikus dezazuen, nori izan den joko honen irabazlea. Lau izen, igual zuzara hoietako bat. Orduan, pixkat hemen izena naztuko ditut, bale? Orain txartan prestatu dut hau, azkenengo lau hauena, bale? System Shock B, zeman nabil txarto, igual erratu naiz, baina espero dut ezetz. Hori da, System Shock B, Steam, denak Steamen bidez, gogoratzen dut, bale? Bide batez, orain ere gutxiko dizuet egin dudan gauzatxo bat, txartelena, eta bar, atxo komentatu nuen, atxo ja batzuk bantu dituen, eta ematen du jendea oso, oso gogoz edo gustora sartu dituela. Ikusiko da, ea lortzen dugun horraikin pizka bat, zein deko zuen gustokoago. Hau, edo hau. Edo guztiak, ez dakit. Ea, orain erakutsiko dizuet, zer iruditzen zuen, akats pare bat daude, autokorrektori jo puta, batzutan gertatzen da. Baina, bueno. Lau. Pizkan naztuta, eta ez dakit zein hartu egia esan da. Lau papela gustoko ditut. Ez dauka dan, ez que ez dauka, gertatzen, arrazoa da bakarren nagoela lehentzen, orain txartet, eta ez daukat eskuin usentea, ardezan papeltxo bat. Eta ez dakit zein hartu, egia esan da, oza, laurak ditut gustoko eta ez dakit zein hartu, benetan. Ziur aski, ba ez dakit. Nola egin pizkalte random, era randomean? Ez que nahi dut egin pizkalte randomean, baina ez dakit nola egin. Zaiatuko nahi, bez, ez ditut aurrera botako, porque ez dut hartako bat bera bez. Ba, adibidez... ze zaila dena botatzea. Venga. Begiratu gabe. A ver, zein hartzen dudan. Zein hartzen dudan. A ver. Bi hartu ditut, badakit, a ver. Orain bi hauen artean. A ver. Hau. Listo. Papel hau irabazlea da, vale? Mengoko papertxo hau irabazlea da. Ziko gara hemen irekitzen. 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 Eta... badakin orden irabazlea. Zuek ezin duzu ikusi, vale? Alde horretatik beste goza dago idatzita. Horgatik aprotsatut papel hau. Holan ezin duzu ikusi, baina neu ikusten ari naiz norden irabazlea. Neu badakit nor den irabazlea. Nik uste dut postuko dala gainera, fijo. Izango da, aputatu diren guztietatik bi joko eramango dituena. Bale, guztiok gutxienez bat eraman duzue. Guztiok. Eta pertsona honek bi eraman ditu. System Shock bi da bat, dela irabazlea, eta beste bat irabazi du. Bale, bi irabazi ditu. Orduan, egingo dudana, orain erakutsiko duzu eta argi eta garbi, bale, lasai egon. Nik hau errenderizatuko dut eta igoko dut, eta ziko naiz igo bezein pronto, ez dakit honen jarriko dan igotzen edo ez. Igo bezein pronto edo eta bihar, porque gero joan barnez gauza batzuk egitera, arratsaldean, egia esan da, ordu batetan inguru jan egin behar dut, ordu bat erdia, dutxo bat hartu, eta bale, egia esan dikusten nahi zuen, nik pijamarekin nago. Eta... hori, ez dakit gaur emango didan denbora, bestela bihar bertan botako dizuet bakoitzei mezu bat kodigoarekin, jokoen kodigoarekin,
zuek izan dezazuen, zuek jakiteko eta frogatzeko, eta holan arazorik badago komentatzeko, bale? Espero dut, uste dut, Mount & Blade-eko jokoarekin, bale, da espantzio bat teorian edo horrelako zehozer, baina uste dut ez dela behar Mount & Blade originala. Behar izatekotan, abizatu, bezedez, lortuko dugula, edo lortuko dudala, bale? Eta, a ber, Mount & Blade-eko adibidez, amunkelak irabazi du, bale? Beraz, keiarekin arazoak izatekotan, mesedez esan, edo eskatzen badizu Mount & Blade basikoa, ba, komentatu mesedez. Zin gehiago, Atalanta jauna adibidez, deponion jokoa irabazi du, beraren txako, asko disfrutau. Nik mota horretako jokak ez ditut oso gustoko, baina bueno, horregatik sortatu nuen hau. Asko gozatu berataz. Eurrengokoa adibidez, Extremasek Magika jokoa irabazi du. Espero dut asko disfrutatzea eta goza berbera, keiarekin arazoak izatekotan edo komentatu eta saiatuko gara konpontzen. Teorian guztiak estimerako dira, por cierto, ustute orain jander bandeletan Rockstarreko jokoak daudela berapenetan. Ez badut zartu goratxe eta ikusi ditut GTA guztoko dituzu, ikusi ditut GTA iru bat hogei edo horrelago zeo zer, eta ez GTA lau edo GTA San Andreas edo bi euro gatik, osea, prezioz botata, bale? Prezioz botata. Zen gehiago, geratzen zait urtsulu eta usmendi. Zuetako bat, bi joko eraman ditu. System Shock eta beste bat. Ez dakit zein esan lehenengo egia esan da, pizkat, sufritu arazi nahi dut. Baina ez dakit nola. Kabroia izanik, igual. Urtsulu. Zuk bat zeuden System Shockerako, zuk ausmendi ere. Bale, bat zeuden beste bi pertson. Ja, esan ditu danak, ez dut, eta aieko jadakite ja, System Shock bi ez dutela elaman. Bale. Eta Urtsulu eta Ausmendi, zein izango dut lehenengo? Igual... ez dakit. Biek nahi zenuten System Shock bi, eta biek nahi zenuten beste joko bat bakoitza, bale? Ausmendi, Deus Ex eraman duzu. Eta Urtsulo, To The Moon eraman duzu. To The Moon joko, nik gustoko daukat To The Moon. Negar sotinak, bale, amaitu zenean, negar sotinak. System Shock bi nore eraman du? System Shock bi. Bitu, ba, mengoko papel honetako eraman du. Ez dakit orpizkatik usiko den, kontra argian edo. Baina, bueno, papel honetako eraman du. Ez dakit horon ikusten den, ikusten dana da... tortura, enseñanza, bueno, da beste gauza batekoa, bersumekoa. Bueno, hori beste egun batetan komentatuko dut. Nahi baduzu, kuriositatea badeko zuen. Eta, Ausmendi da Urtsulu edo. Batek irabazi du eta besteak ez. Ba, egia esan da, Ausmendi jauna, bale? Hemen agertuko da papelean, bale? Ausmendi jauna, System Shock bi eraman duzu, bale? Beraz, zorionak, eramateagatik, eraman dituzu bi joko, zu bizan zara bakarra, guztiok, esan dut, guztiok zozer eraman duzue, hori ja itzelakoa da, bale? Eskerrik asko guzti ere parte hartzeagatik, eta komentatu dana, bihar bidarko dizkizuet kodiguak, eta arazoak izatekotan, komentatu, beldurik gabe, bale? Mezua bota, komentatu, eta segituko gara konpontzen. Bale, prinsipioz ez dizue arazorik eman behar, bale? Baina, bueno, bada espada. Bada espada zen eta batzutan kertatzen da. Beraz, besterik gabe, hau izan da sortuaren amaiera. Eskerrik asko parte hartzeagatik guztioi, eskerrik asko horregoteagatik. Eta,
Inorako besterik gabe, ez produktu burrengoko batetan, jende gehiago apuntatzea. Arritu nau, que apuntatu den jendea gila esan da. Gutxiago espero nuen, baina, bueno, apuntatu da jendea. Urrengokoan behar bada gehiago, ez dakit, jo, hemen ematen, hemenik, kaleko argi ematen eri dit hemendik, eta... Ma, ez dut konpontzen ezer, bueno. Eta uste nari nau, alde guzti hau, pizkat, argiagoa, ba, pasada. Bueno, en fin, hau izan da gaurkoa, eta espero zuen gustoko izatea, gustoko izan bauzue, betikoa. Eta besterik gabe, urrengo arte lagunok, agur!